Kaixo, Osakidetza zentroa, zer nahi duzu? Zita bat hartu nahi nuke. Zein da zure medikua? Luis Perez. Segunetako nahi duzu zita? Bostetan izan daiteke, ikusiko dut nire agenda. Bai heldu. Zer gertatzen zaizu? Gripendia dutela. Zehara behartu dezaket, apiretale eta dalsi. Bale, farmaziatik pasako naiz eta gero zure konsultara joango naiz. Agur, ondo segi. Ring, kaixo jagoietelak, zer nahi duzu? Reserva bat hartu nahi nuke. Zenbat pertsonentzat? 5 pertsonentzat. Zenbat egunetarako? Aste batetarako. Bale, gosaria, bazkaria eta afaria hartu nahi duzu? Bai. Zegunetarako? Azaroaren 30erako. Bale, horrela, 5.000 euro dira. Bale, eta hotela zenbat izar ditu? 5 izar ditu. Eta bufeta du? Bai, oso handia. Zer duten aterako zarete? 12. Bale. Eta piztina estalita du? Bai. Hotela oso dago, baina niri asko gustatzen zait ping-pong. Dituzu emaiak? Bai, 6 emai ditugu. Bale. Ai, hasten zitzaidan. Oeak, normalak edo handiak nahi dituzue, eta zenbat? 3 normal eta 2 handi. Bale, begeratuko dut. Bai, logera bat dakagu. Bale. Agur. Aida, bebak egunko linea du. Lasa izanen ambulategira deituko dut. Rin, kaixo. Kaixo, Osakidetza Pepe nahi, zer gertatu zaizu? Nire zemea buruko amina du. Alko zen nuteke zita bat niretzat auki. Bai, 8 aldezu. Ez, 8 lanera joan jardut, baina 6etan alko nuke. Bale, agur. Aida, oraindik bako mina dut. Medikura joan behar nahi. Bale, urgentzia bat denez, ambulategira deituko dut. Rin, kaixo berriro. Nire semea tripako mina du. Alko zenuteke oraintxe bertan etorri etxera? Bale, lehenkoaz. Eskerrik asko, Pepe, agur. Rin. Kaixo, mediku zentroa. Uste dut ume bat daukala tripa. Ze mediku duzu? Julen López. Bale, orain pasatuko dizut. Kaixo, Julen López. Kaixo, nire emakumea uste dut ume bat daukala tripan. Zer dutan nahi duzu? Nire agendan begiratuko dut. 4:00 alduzu? Bai, agur. Berdin.